Ekoguniren gaurko saioan erronka handia izango du erreportajean. Olaiaren erronkan ikusiko dugu ea lortzen duen bere pisukide Aitorrek hondakinak gaika eta ondo sailkatzea. Eta gainerakook nola gabiltza birziklapen kontuetan? Igor kamera jarriko nuke zuen etxean, ze ikusiko nuke birziklatzen duzula? Ba, nik uste baiet. Bai, dena. Dena? Dena. Eta ondo? Hombre, gure ustez bai ondo. Momentu honetan ez dakat demorarik. Bueno, ez da asko eskatzen, ez da? Ez, baino momentu honetan ez dakat demorarik. Kamera jarriko nuke zure etxean, ze ikusiko nuke orduan, birziklatzen duzula? Bai, gutxienez bi ontzi baditut plastikorako eta papererako. Ni suposatzen baietz? Bai, ondo egiten duzu? Ni suposatzen baietz ondo egiten deula. Saiatzen gehabintzat. Horixe egin diete Olaiari eta Aitorri, etxea kalean jarri guztien biztan. Herritarrek ikusi dezatela nola bereizten dituzten hondakinak gaika, beno. Aitorrek ez du oso ondo egiten, eta horixe da Olaiaren erronka lortzea, sailkapena Aitorrek ondo egin dezan. Bueno, ni Olaia naiz, eta hau nire pisukide Aitor da, eta nire erronka da berak berziklatzea. Ze ez daka bate fundamentuik, eta ez ditu bereizten hondakinak behar bezala. Bueno, ni Aitor naiz, ni naiz berziklatzen ez duena, eta etxentan sartu naiz, ea Olaiak konbentzitzen hauen, eta ea berziklatzea ikasten dedan. Pixkanakaria. Hoi da hemen gure beharra. Ai, ama, guzti hau egunero egin behar izatea etxe barruan. Aitor, ezke jaten beste. Nau konbentzitzen. Etxe honetan pixkat ikusten dugu, egunerokotasunean zein hondakin sortzen diren, eta nola sailkatu, eta azkenean, norberak bere trukoak edo biletu behar ditu, eta ondo antolatu ontziak, etxeko ontziak, eta ez da ezer kostatzen da ohiturak aldatzea edo hartzea. Zumo ontzia. Brik bat. Brik. Motakoa baldin bada. Aha. Kubo horira. Hoxe. Bota behar da. Nik uste ohitura kontuak diela, ez? Jende asko dago, ni ez zela berziklatzen ez duena, ez igual kontra dagoelako, jarrera, ez dakit, radikal batengatik. Gehiago da, ohitura falta, ez dugu inoiz egin, erosoago izan da beti zakarra bat erabiltzea hor fregaderazpikoa. Eta egonaldi honen bidez nahi dugu bai Aitorrek eta bai gizarte guztiak ikastea pixkat hobeto berziklatzen, ez? Bai kopuru aldetik eta bai kalitate aldetik. Batzutan kontzientziatuak gaudenak ere ingurumenarekin nahastu egiten bai gara edo zalantzako ekitzen baditugu eta ez badugu behar bezala berziklatzen horrek berziklapen prozesuak ere arazoak sortzen dituelako. Olaia eta Aitor hainbat bisita ari dira jasotzen egunotan euren etxean. Pertsona ezagunak joan zaizkie birziklatzeren gainean dituzten esperientzia kontatzera, edo gehiago ikastera. Eta ikasteko asmotan bertaratzen dira baita ere hainbat eta hainbat eskola ume. Etorkizuna alegia. Beste galderatxo bat. Aixo. Jendeari galdetzera. Eta hauek ez dakit nik nun bota behar diren. Ez dakizu! Hau ona, ez da, behirara, Kontuz, Julen, kontuz. Kontuz. Ez da inerresa. Olaia. Ez alda behiratarako. Baina hau ez da behira, hau kristala da. Hoi da? Orduan, naiz eta iruditu berdean sartu behar dugula, ez dugu berdean sartu behar. Hala berdean. Eta zer egin behar dut horrekin? Zakarrontzira bota, errefusera. Gauzatxo bat esango dizuegu, hau kristala da, ez da beira. Eta hemen bakarrik beira sartzen dugu. Hau orain txespigatu duzu uste dut. Bai, Julen. Zer da hau? Tapa bat. Tapa bat. Plastikokoa, ez da? Zengo diot. Kentzen hasi behar nahi? Beraz honik kendu eta bota, ez da? Plastikoa kendu eta plastikoa horira. Eta paperezko sobrea urdinea. Bale, noa, egitea, zu jarraitu. Eskerrik asko, Julen.